Liburuaren laurden bat edo irakurri duzu. Eta pertsonaiaz dakizuna da, emazteak utzi zuela aspaldi eta ordutik ez duela bururik jaso. Kazetaria dela ofizioz, etxe bat duela herri txiki batean. Ez duela dirurik falta. Gauza garrantzitsuak inondik inora, baina nolakoa da ez urraragitan. Badakizu beso indartsuak dituena. Korrika azkar egiten duenez, hanka harinak irudikatu dizkiozu. Baina bestela, irudimenaz pertsona baten ezaugarriak emateko bestelako arrastorik ez. Begiak ze koloretakoak dituen, ilea luzea lamotza, belarritako edo tatuaiarik, ezer ez dakizu. Pentsa dezakezu, esan ez pasaizu, garrantziarik ez duelako izango dela. Baina nola irudikatzen dugu esaten ez zaiguna. Irakurtzen ari zarenean, pertsonaiek personen ezaugarriak dituzte. Bi beso eta bi hanka, burua, lepoa, eskuak. Bere irudia marrazteko, idazleak esaten ez dizkizunak itxasten dizkiozu. Demagun marrazteko abildadea duzula. Nola demontre marraztuko zenuke zure gustuko pertsonaia? Ze koloretakoak dira, nolakoak diren esaten ez zaigun pertsonaiaren begiak. Ilun isil uzkur izu, ala diote interbiu aldizkarikoek. Neuregandik jaso dute gainera Xeperen deskripzio hori, neuk banan-banan horrelaxe esandakoak baitira hitzok gutxi gora bera, oscuro, callado, tímido, un poco arisco. Eso es, un poco arisco. Haren zaletasunik handienak punk musika eta era guztietako mamorro eta narraztiak zirela diote geroxeago. Eta egia da hori ere. Izan ere, ilun isil uzkur eta izua zen Xepe, baina ez hori bakarrik, beste gauza asko ere bai. Bizitzari behin eta berriz aurre egin, eta bizitzari behin eta berriz gaina hartzeko balio zuen barne goskorkeria indartsua zuen esate baterako. Xepe galdu arte eleberriko pertsonai nagusia da. Novela hasieratikan ikusten da bere patua emanda dagoela, eta irakurleari atentzioa deitzen dio horrek. Egin batian pertsonaia introvertitua, zuhurra, itxila, eta aldi berian bere baitan kabitu ezinezko mundu bat daukana. Eta bere jokabide horrek eramaten dio dualidade baten baitan, normaletikan atatzea zen gauzak egitea. Alde hortatikan, esan daike, psikologikoki errelojeria bomba bat bezala dela. Eta pixkat novelan bere gailentzeak eta bere eroriak eta bere ibilbide malkartzu hori erakusten du. Nik uste dut ez daukala zerikusikan alde batetikan fizikoki ematen den itxura eta bere baitan den personan artean. Personaia deskribatzerakoan saltzen dute persona eskasa txikila o deskonfiatua, atentzioa deizte ez du horietako bat, ezta? Eta aldi berian izugarrizko indarra daukana bere baitan, baina ez dakila oso ondo nola nundik atera indar hori. Izterren artean zuladura ikusten nuen. Nire indar guztiez bultzatzen nuen. Granada bat bezala irtentzen, ateraino iritsi zen ur ziliporta batekin batera. Kordoi gorriska baten muturrean nire sexutik zintzilika panpintxo bat ikusi nuen. Inoiz ez nuen imaginatu ura nire barruan izan nezakeenik. Harekin joan behar izan nuen gelaraino, harrigarriro pixatzen zuen, eta korridorean aurrera egin nion izterren artean estutuz. Animalia nintzen. Aukera dudan personajea ez da benetan personaje bat, ezagutu nuen gertakizuna novelan, eta bertan autorearen biziaren zati bat, bizitzako gertakizun bat kontatzen zen. Eta gustatu zitzaidan autorea agertzea, eta nola agertzen zuen bere burua.
Gero, irakurri ditut beste liburu batzuk, eta izan naiz testigu baite bere biziko beste gertaera batzuna. Eta horregatik interesatzen zait. Emakume honek, Ani Ernok, duen pentsamoldea, bere buruak nola funtzionatzen duen gauzen aurrean. Eta gauzen aurrean duen benetakotasuna edo zematerainoko garrantziarekin eta pasioz hartzen dituen gertatzen zaizkion gauzak bizitzan. Eta nik uste dut pasio horren hitz egokiagoa izango bezala obsesioa. Personaje erreala izanik, ikusi dut 8.000 aldiz Ani Ernoren argazkia. Ez bakarrik portada liburu barnean, baizik baita ere interneten, ez? Eta imaginatzen duzu baita ere nolakoa izangoen. Baita ere gertatzea bere beharek idatzitako zerbait izanik ez dagoela parte hartzaile gehiago, ez dago aldemenekoa hitz egingo duena pertsonaia honegatik. Bera da, bizi duena eta bereren arabera doa historia, ez dago deskribapenik ere. Imaginatzen duzu momentu batean oso lentzeria bila joaten da pertsonaia bat pasio hutsean, obsesio bakarra duelako, bere amorantea noiz etorriko den, ekialdeko amorante hori noiz etorriko zaion. Ez zaio axola. Momentu hortan garrantzitsuena hori da, ohean egotea bere amorantearekin. Eta inporta zaio lentzeria adibidez, inporta zaio amorantea etortzen zaionean ez ikustea arropa berdinarekin. Ditu holako obsesio txoriburuak ematen dutenak, baino esplikatzen dutenak eta oso ondo islatzen dutenak emakume horren momentua bizitzeko grina eta momentua bizitzeko atrebentzia.